Azken aste hauetan, larrialdi egoerak gure herriko merkataritza, ostalaritza eta zerbitzuen alorrean izan duen eragina aztertzen aritu gara, eta pertzepzio soilaz harago, datuek baieztatu dute benetan kolpe latza jaso duela zuen sektoreak, ez? Horregatik, Usurbilgo udalak garbi du testuinguru honetan, tokiko merkataritza zaindu eta babesteaz gainera, sustatzea ere badagokigula, eta beraz, ez dela nolanahiko erronka aurrean daukaguna. Horixe da herriko merkataritza, ostalaritza eta zerbitzuen sektorea sustatzeko, bertako kontsumoa eta erosketak sustatzeko hautatu dugun kanpainaren leloa, gertuago. Hurrengo aste eta hilabetetan, lelo horrek blaituko ditu gure kale eta eskaparateak sortzen eta sortuko ditugun euskarri ezberdinen bitartez. Herriko saltoki eta establezimenduetan herritarren erosketak sustatzeko erosketa bonoak jarri ditugu martxan. Erosketa bono hauek gertuago.eus webgunearen bidez eskuratu ahal izango dituzte herritarrek. Webgune honetan merkatariek, ostalariek edota zerbitzu alorrekoek euren eskaparate propioa izango dute, eta bonoak, eskaparate horretan, bonoak izango dituzte salgai. 3 motatako bonoak izango dira, 20, 50 eta 100 euroko bonoak. Herritarrek bono bakoitzarengatik 120ko deskontua izango dute. Eta deskontu hori udalak hartuko du bere gain eta merkatariek bonoaren 100% jasoko dute. Osasun krisiak argi erakutsi du osasunaren alde egitearen baliokidea izan dela erosketak gertu egitea, herrian bertan egitea, tokiko merkatariak eta zerbitzuak beti egon izan dira herritarrengandik gertu, eta lehen esan dudan bezala orain guri dagokigu haiek zaintzea eta gu gertu sentiaraztea. Hau da, kanal bat, zubi bat, momentu berezi honetan, Usurbilgo saltoki txikiei eta tokiko merkataritzari laguntzeko eta zerbitzuei laguntzeko, baina Usurbilgo kaleak bizirik nahi ditugu, eta usurbildarrek eta kanpotarrek ere Usurbilgo kaleetan paseatu eta Usurbilgo dendetan erosketak presentzialki egiteak gure erronka izaten jarraitzen du. Ilusioz gaude eta noski holako laguntza bat eskertzekoa da. Herriak gugan, udalak gugan eta herriangan goatu dalako eta ikuste alako herrian bizitza hori mantendu nahi deula. Nik usteet plataforma hau, eskaparate hau oso ona dela, baina ez deula ahaztu bihar ze importantea dan herrientzako beste eskaparate fisikoak. Eta importantena dela horiek bizire mantentzia herria bizitza duin bat edo aurrea begira aterako emango diona importantena hori dela. Herri erronka baten aurrean gaudela, eta ez dudala dudarik elkar harturik, elkarlanetik eta lankidetzatik, eta elkartasuna eta komunitatearen zaintza oinarri aurrera egingo degula. Mila esker.